Uste dut agian zuek izan beharko zeatela, Euskal Herriko jendeari esplikatu beharko diozuena, zergatik hemen gauza batzuk esaten dituzuen eta han beste batzuk, benetako arrazoiak zeintzuk diren han Sánchez jaunak aurkezten dituen lege proiektu guztiei zuen baietza ematea, haintzat hartu gabe, uste dut, kasu honetan egin den bezala, benetan lege honek gure esparruaren, gure kompetentzi esparruaren urraketa nabarmena suposatuko duela, eta benetan uste dut bai zuek eta bai guk abertzaleek eran inetik, edo ez dakila abertzale izateari ere utzi diozuen, hori izan beharko litzakela Madrilen egin beharko genukela. Benetan sinisten badezute gure eskumenetan eta gure autogobernuan, edo herri honek aurrera egin behar duela benetan sinisten badezute eraikuntza nazional horretan, Madrilen ere beste gauza batzuk defendatu beharko dituzuela uste dugu. Eskerrik asko.